Naiz Irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi. Egunon Inigo, egunon Mai. Egunon ekipo, edo hobe esan da. Gabon goizetan inorrez direnei. Ufa, ostegunetako errutina. Gaur Mai dator eta sarrera friki tripi bat izango dugu entzuleo. Hau da, horrela da, frikismoaren eta tripismoaren mugan, Nabil Mai. Gabon goizetan inor ez direnei. Esaldi hau ezagit, pixkat arraroa da, ezta? Poetikoa, a ber, Zein da gaurko gaia, Mai, oksimoronak? Kontraesanak, paradoxak, zentzuak keriak. Esan, lasai, ohituta gaude Mai. Denetatik pixka bat izango dugu, begira. Gaur gozearen mundu eguna ospatzen da. Goze eguna eta ospatzea, paradogikoa da, ezta? Eta gainera gaur ere hamburguesaren nazioarteko eguna da, osea, goze eguna, hamburguesaren nazioarteko eguna zentzugabekeri galanta. Munduko gozaren eguna sortu zen mundu osoko milioika pertsonek, batez ere pobrezia larria duten eremu eta eskualdetan, jasaten duten elikadura egoera kronikoaren inguruan kontzientzia pizteko. Eta ez dago guzti argi zergatik ospatzen den hamburguesa eguna. Batzuek diote zerikusia duela Hamburgoko okindegiek opil biribilak egiten zituzten horrekin, eta egun honetan norbaiteke lehenango hamburguesa zerbitzatu ote zuen da beste aukera. Litekeena da janari azkarreko kate handiek ideia zabaldu izana salmentak handitzeko. Batzuetan kontraesanak esan naiz beteta daude. Entzun hau. Sendatzea maitasun trukea izan daiteke eta ez finantza transakzio bat. Baldekizuen nork esan zuen hori? Agian mediku batek. Edo paiazo batek. Edo biak batera. Patch Adams. Hunter Doherty Patch Adams 1945 jaio zen Washingtonen. Adamsek gaixoentzako sendatzeko metodo alternatibak sustatu zituen institutuarekin lankidetzan. Barre terapiaren asmatzaile izan zen helburu mediku eta terapeutikoetarako eta medikuntza modernoan sartzearen arduraduna ere izan zen. Medikuntza ikaslea zen garaian, Patxek pazienteak ordaindu beharrik gabe sendatzera joan zitezken leku batekin amets egiten zuen. Leku atsegin eta alai batekin. Non inorketzuen beldurrik izango egoteko, ospitaleak ez ezala hainbeste jende beldurtzen dituztenak. Patxek medikuntza ikasi zuen gizarte aldaketarako tresna gisa erabiltzeko. Urte igaro dira gertakari tragiko eta kontraesanez beteriko batetik. Protagonista Harambe izeneko gorila bat izan zen eta Cincinnatiko zoologikoan gertatu zen. Gladys Porter zoan jaio eta bizi izan zen 1989tik 2014 Cincinnatiko zoologikora eraman aurretik. Han Gorilla World izeneko espazio batean bizi zen beste gorila batzuekin. 2016ko maiatzaren 28an, zooko bisitari bat, 3 urteko haur txiki bat gorilen esparruan erori zen urez betetako zanga batean. Harambek harrapatu eta arrastaka erabili zuen, urak sakonera txikia zuen tokietan, eta tiraka jarduteaz gain beste minik itxuraz behintzat egin etziola. Harambek aurrarekiko zuen tratua etzen inoiz bortitza izan. Hori bai, haren tamaina eta indar izugarriak arriskuan jartzen zuen aurraren segurtasuna. Aurraren bizitza arriskuan zegoelakoan gorila hiltzeko erabakia hartu zuten zooko langileek. Gertakaria filmatuta geratu zen eta beraz zabalkunde mediatiko zabala jaso zuen. Ondorioz animalia hiltzeko autuaren inguruko eztabaida piztu zelarik. Ekintzaile askok ez zuten beharrezkotzat ikusi erabakia. Paradoxikoki historia honetan gorilaren izenak du zentzurik handiena, Harambe. Gorilari izena Rita Marleyren Harambe Working Together for Freedom abestiagatik eman zioten, eta aldi berean horren jatorria Harambe swahilirezko hitza da. Hoping we'd waste away, but no matter what they do, no matter what they say,
Nork daki, agian paradoxek kontzeptuak birplanteatzen eta hezkuntza berritzen lagundi ezagukete. Hezkuntza eta pedagogia berritzailearen aitzindaria da gure hurrengo protagonista, Elbira Zipitria. Euskara eta pedagogia bi ardatz horiek oinarri hartuta, ondorengo ikastolen sustraiak errotu zituen Elbirak. Piaget, Freinet, Makarenko eta Montessori pedagogoen teoriak gurera ekartzen lehena izan zen. Txori bakoitzak bere abestia, herri bakoitzak bere hizkera, euskaldunok euskera, guk alditugun hizkuntza gehienak ikasiko ditugu, buruan 3 edo baina bihotzean bakarra, gurea. Belarrira goxo esan zenidan, mundua konpontzea lortu bitartean. Segi dezagun dantzan, segi dezagun ametxetan, zutani batera geldi. Eta gaurko egunez jaio zen Elbira Zipitria, baina atzoko egunez jaio zena Kontxita Beitia izan zen, haren ikasle izandakoa eta gure, mona maitatuetako bat, beraz, hemendik musu ondi bat, nik atzo gaueko 12ak pasatxo, baina zoriondu nuen, eta nola gautxori bat den Kontxita Beitia segituan erantzun zidan. Agian badakizu, gaur ezingo gaituzte gelditu, beldurratzean utzi dugu, betirako. Eizue, zentzugabekeria alda, idazle bat gai izatea, autoegalari maitagarri bati buruzko aurrentzako ipuin bat sortzeko, eta aldi berean zinemako espioi hilgarriena sortzeko? Txiti bang bang eta Bond, James Bond. Ian Fleming idazleari buruz ari garazta. 1908 jaio zen Londresen Ian Fleming, ospetsua egin zen batez ere 007 agentea protagonistatzat duen espioitzale berriak idazteagatik. Obra nagusiak hauexek dira, Dr. No, Thunderball, maiten induen espioia, 2 aldiz baino ez da bizi, bere maiestatearen zerbitzupean, edo Goldfinger. Goldfinger, he's the man with the Midas touch, a spider's touch, such a cold finger beckons you to enter his web of sin, but don't go in. Kasualitateek ez dute zentzurik, eta zerbaitek zentzua duenean ez da kasualitatea. 3 aizpaidazle ospetsu bihurtzen dira, eta 3 urte berean argitaratzen dituzte beren lanik ezagunenak. Urtean 1947 da eta Bronte aizpei buruzari gara, ezta? Jen Eirak txarrotek idatzia, Gaiurrek aiztxoak, Emilik idatzia eta Agnes Grey Anek idatzia. 1947an agertu ziren, Bell abizena erabiliz beraien ez izenekin. Eta azken hau, Anne Bronte, 1849ko gaurko egunean hil zen Scarboroughen. Anne hil ondoren, bere arreba, Charlotek, Anne Bronteren heriotzaz poema eskaini zion. Eta Guillaume Soldevilla, abeslari menorkarrak, bertsio eder hau konposatu zuen. Kontraesan ere izan daiteke zure musika ibilbideren hasieran kritikoek negatiboki baloratzea eta gero munduko errekor saltzaile bihurtzea. Eta emakume bazara eta 80ko, 80ko, 2000 eta 2010ko hamarkadetan Britainia handiko zerrendetan lehenengo postuak lortu dituen emakume musikari bakarra bazara, orduan ez du zentzurik inongo ikuspuntutik. 1978an Melbourneen jaio zen kritikari asko isilarazi zituen artista bat, Kylie Minogue. Think about
akaso paradoxikoa da, baina iturtu behar dizut gaurko frikitripi sarrera hau zentzuzkoa dela, edo ala dirudiela behintzat. Eta saio hasteko lehenago amaitu behar dugula sarrera, hori da kontraesana. Benetan liuratuta gelditu zarete gaurko gaiarekin, Bega, zeintzu dira gaurko gonbidatuak. Ba, adibidez, Virginia Imaz eta Erika Likete kontalarien bisita izango dugu aurtengo Aera elkarteko Uda Eskola Euskal Herrian ospatuko da, Arantzazun, eta oinatin bertan, eurak ekitaldia antolatzeko lantaldean ari dira lanean. Aizu eta ez ezaguno kantzerkitaldeak Max sari bat irabazi du. Hori nola ospatuko dugu? Hitz eder batzuekin agian? Bueno, bururatuko zaigu zerbait. Sariak batzuentzat eta harriak bestentzat. Elena Bengoetxeak Petrus dokumentala egin du harria erdigunean jarrita. Eta on esan da, herri txikiak erdigunean jarrita, claro. Itziarin zaustia Matxe dokumentalari buruz ere hariko da gurean, eta uste dut, orain dena zentzuzkoa denez, abiatu dezakegula gaurkoa. Bereizita dena batera idazten da, eta dena batera bereizita idazten da. Banandu gaitezen elkarrekin eta elkartu gaitezen bereizita. Egunon paradoxen maitaleok, maiatzako 28 ditu gaur eta osteguna da ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Mai Gorostiaga Pozo egunon. Ui, txin, Mai Gorostiaga Pozo egunon. Gaueko egunon, goizeko gabon, apa ekipo. Eta zuekin Noa Gaztainaga Oiarbide egunon. Egunon. Ez dakitze izanarekin deitu, Eneko Iturbe Otamendi gaur. Gaur dator oso Eneko Iturbe Otamendi. Kamiseta hori oso eneko da. Egunon. Egunon, eta kamiseta horri buruz zerbait esango du gorkak, Xabi Arrieta González, egunon. Egunon. Goiuri gaur basicen, beltz klasiko basikoan. Bueno, hori gerritik gora. Azpitik eta idut ikusi. Goiuri zeizarandi, egunon. Egunon. Eta izketan ari zeizuena, Unigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1183 garrena du, goizak 10 eta 21 minutu izango ditu 13 segundu barru, eta guk 13 izateko 8 behar ditugu, baina tira, maiatzako 28 dituen honetan, 6 elkartu gara hemen, urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri, bigarren kafean zarete bai, naiz irratian. Xarka nazazu zalantzak usatu. Indaberen berriena atzo bertan atera zen airean, eta hemen bi kantu bestegun batera zure lekuan EP bat, geldialditxo bat eta denboratxo bat aurrikusi zuen, talde donostiarrarentzat, baina kantu hauekin datoz, eta gaurkoa abiatzeko egoki iruditu zaigu. Beste egun bat delako gaurkoa, eta era berean, beti delako egun berezi bat, bizitzen ari garen hori. Gure txata borborka egunon guapos, eskerrik asko egunon, segi aurrera, bai, aurrera guaz, hemendik nire maite duta da, zederra den etxera iritsi, lanetik eta farimerien egitea, eta gero, ibiltzea joatea, paseotxo bat ematea giro onarekin. Ez da gauza txarra, bastante planona, bai. Egunon gaztiak diote hemendik, beste maite duta hemen, gure herriko musika elkartean antolatu dutela tailer bat, kontzertutarako teknikari lanak ikasteko. Gorka Santesteban, hemendik aurrera,
soinu teknikari izango dugu, hori ere bai, Gorka, hori besterik etzen hemen falta. Gaur guztiek dantzan, eunekoa, Ole, zorionak, Xabi, zure kamiseta, ez dago komentario, Xabi, zure kamiseta, eta hortxe utzi dute. Bakoitzak pentsa daia. Hori, pentsa dezala nahi duena. Eneko, kamiseta de brazos, jarri dute mendik. De brazos. Pixkatola, mauka itxia duen horretan igual beso pixkat markatzen duelako, ez? Bai, bueno, asunto da nahi ez ditela markatuko. Baina, bueno, beste batzuei, bai. Baina, bueno, hori. Bueno, marka pixkat. Ez da asko markatzen, baina ondo. Ez uste asko markatzen du nigan. Elastikotasun hori mugara eraman beharrik ez dago. Ez daka, hau ez da elastikotasunek, ez detena bili, elastikotasun. Xabin kamiseta eneko osabana da? Indiokerrek. Zeba? Zega iztakeria mendik, Ez dakit zega iztakeria. Pixkatarako, de senyor, pixkate, hola, eldu arduratsuaren kamiseta. Ja, sartzen ari gara eta gustuak aldatzen doaz. Claro. Ez dakit horti zein doazen indioker, bai da kamiseta bat, hola, bueno, lan entrevista serio batera eramantzen ez dakena. Alegia, bigarren kafeko entrevista batera, pues igual diola, baina segun norazoa zen, igual pixka serioago behar duela izan, ezta? Indioker, konfirmatu, ondo harrapatzen ari natzaizula. Tira, gure maite dutak ere elkarbanatu behar ditugu entzuleekin, eta Mai Gorostiaga Pozo, la paciente, ze jartzen du hor? Zure kamisetan, la paz tiene la palabra, dos. Akuenta jai, Kolumbiako jaialdikoa. Zerona. Akuenta jai, guaiun esan nahi du, ipuinen jaialdia, jai, juidazena, baina jai esaten da, eta euskaraz bezala jai festa da. Zein da zure maite duta, Mai? Venga, guazen, baina pixkat intro ingoet, nora sartzen gara gaian. Noiz bait, probatu zuen likorezko bonboiak. Kanpotik txokolatea, super gozua, eta gero oska ematen duzunean, barrukoa azidoa, pixkat potente, eta, ezagutzen den pertsona bat, nik batzutan definizio honekin aurkeztu diot. Alderantzizko likorezko bonboia. Pertsona horrek kanpotik, pixka bat potente eta azidoa, eta barrukoa, txokolatezko bihotza dauka. Gaur, urteak betetzen ditu, Jose Mari Karrere kontalaria! Hombre, Jose Mari! Asko maite zaitu, Jose Mari, zorionak, nire likorezko bonboia favoritona. Hoxe, gozatu, ospatu behar den bezala, eta zorionak, Jose Mari. Hemen Jose Mari Karrerek idatzi zuen txampon baten truke, uste dut bere buruan blues modo menorreko bat visualizatzen zuela Jose Marik, eta Alaitzek eta Maiderrek esan zuten, igual ez, Hemen azalpen eman digute, atzo eneko esan zuen aita eta osaban arropa erreziklatzen zuela, eta gian Xabiri eman otezion baton bate, baina oso ondo iruditzen zaitela, nik ere egiten dut, Inigo, ongi juten nahi zinen, pixkate senyor da. Zondo irakurri deten hori hartzuera, Atzo enun esan, baina arrebana baita, hartu izan, arrebak ere utzi izan dit, arropa, zegero, atzo esan unen, maite duten aita eta osa bakarrikan, esan zian arrebak, eta nize. Baina, bai, gaur aipatzen dut. Nola izan azura arrebak? Maili, we love you, mendik mucho ondi bat Mailiri, bastanteko lana daukazu, eneko aguantatzen. Nire kasun alderantziz gertatzen, nik entzien nire baino asarroita bastante. Ez nahi, ez. Aserrepite, Bai. Nahi nire kasun... Artzen diozu gaina behimenik gabe, en plan, atraizion esaten dena. Pizka. Ez, baina gure kasun da, nire arrebak adedi ez esateu. Torieneko ez dut nahi, edo ez dut behar, eta hartu. Ta nik igual eitet. Igual, noiz baite eman izan diotola arropan bat, eta hoxe. Ez dago gaizki, ez dago gaizki. Ez. Aizu, azkenen aprobetxatu baldin baditeke. Nik atzo lagun bat izan nion ezkontza badauka asteburuan eta gizajoa zebilen arropa erosteko pixkat mugan da, ez duela. Bai, zerbait erosi dute, baina esan nion, etorri Tolosara, nik badaukat alkandora festa bat. Pixkatola istu geratu zaidana, eta bera ni baino pixkat formagon dago. Eta orduan esan, zuretzat, baina perfecto, dauzket alkandorak, pixkat klasikoak, pixkat dibujitutakoak, de todo, baina uste dut ezkontza larun batean dauka, etzi. Ez da, denbora emango dion arropa bila etortzeko, nik uste dut baduela, pixkate drama sortzen ari zela, baina nire gusta ez aire arropa
ematea, Bai. eta daukat arropa asko oso ondo dagoena, baina pixkat taia zola batutan optimista xamar erosi duzuna, eta gero bizitzak zure tokien jartzen zaitu, eta bizitza jartzen du zure alkandura beste toki batean, ze zure gorputzean ja, ba ez da izaten. Bueno, hemen arropa lapurtzen edabilen jendearekin, Xabi, zuk lapurtzen duzu arropa, hori... Nik aitari ematen diot. Aitari ematen diozu. Ui, bai. Claro, eski horrelako arropa erosita gero aitari emateko modukoa. Ez, baina txiki geratzen zezkidan aitala, txamarrak, orokorreago jertxeak, aitari ematen dizkiot. Ni saiatzen naiz, behai ondo gatzezkoenak hartzen, baina ez dituzten. Oh. Noiz bai saiatu naiz txamarra bat ola gustatu zaiana bere armariotik hartzen. Eta ez zizuzten. Ez trukean, baina ez du lortu oraindik, Ni- Hor, izan marko ezun, Claro. bien Claro, partetik. hori da. Joe. Ai, ze pena. Ez naute maite etxean, Bueno, a ver, hori agian gehiegi izatea da, baina... Ez. Pena. Maitego zaituzte, baina beraien modura. Nik aitari lapurtu izan diote, baina... behin inauteritarako. Baina egia da, Amerikana ura geratuko nukeela eta aitak esan zidan, nahi, behar balin mazu beste inoiz hartu, baina hola zutzako geratu ez. Kontuan nik atera ginen Tolosan Eurovisio jaialdi egin balit bezala, eta nire egokitu zitzaidan kantatzea Salvatore Moduñoren bolare. Eta Israel bazegoen? Ez betatu egin genuen. Zuen konpartxan? Ez, Israel betatu egin genuen, eta... Nire Tolosako alkatea etorri zen orduan olatzpeon izango zen Tolosako alkatea, eta etorri zen zinta mostera. Ara. Gomidatu egin genuen. Hori da, ekitaldi irekiera. Hori da, ekitaldi erekiera egitea, baina Israel kanpoan utzi genuen. Eta egun hartarako afeitatu nintzen, esango nuke azkeneko, ez, zeinoteria hauetan ere afeitatzea hogitu zait, eta baina orduan bazeuken Salvatore Moduño galako bigotetxo bat, eta ieola pixkak iskurro eta goiuri gogoratzen zara, ez da? Gogoratzen zara, ez da goiuri? Bigotillo, bigotetxo, baina, iruditzen zait, benetan, oso gauza ederra, gure irudiarekin ezer oso sentitzea, itxusi ikustea zure burua, inauterien mesedetan. Iruditzen zait, dala jakitea lehenesten Osea, ni itxusi nago baino herriaren gatik da, joe. Oia, kriston pentsamendua da, Egia da, nei jendea guapa o guapo jun nahi duna inoteritan, aserretuten naiz nire, zindet, ez. Ez da momentua. Salvatore esaten Domenico da. Domenico Moduño, markatu. Bera nahi, izango za Salvatore, eta ya está. Guapoz janztearen ainoteritan, guapaz edo mozorrotzea horrela, ederrago egingo zaitun mozorro batekin, oso joera orokorra da, bereziki adintarte batean, eta orduan jendeak esaten duenean, aurten ere inauteritan euria, oxala inauteriak udaran balira, nik esaten dut. Ez, ze udaran. Nola esaten duzu? Ez, ze udaran balira inauteriak, ja, guapoz eta guapaz mozorrotzen diren guztioiek, bikini eta bainu jantzi eta supermodelo top mozorrotuta aterako lirateke kalera, eta hori ez da inauterietako... Esentzia. Egia da. Neuzka lagunak esate dutela, hau hobeto berdin du zagatzea izun hobeto, okerrena aukeratu beti. Hartu esrek. Mozorrotu esreketaz. Eta ze kurioso gainauteritan, ez? Gai garela, zakit, afeitatzeko, bibotea uzteko, edo hilia moztu modu batera bestera. Igual urtean zer ez genuke inoiz egin horrelako gauzak, baina inauteria datorren ez, venga. Eta sekretun gainera, sorpresa emateko herriari, ez? Bai. Nola baiteko ausardia, ez? Inauterien historikoa Venezian eta egiten duten bezala, maskara jantzi eta horrela nahi duguna egingo dugu, ze jendeak ez du jakingo gu garela. Jo, ze pena, ez? Urtean zehar ezin duzula egin nahi duzun hori. A ber, delitua balin bada ez, noski, baina. Maskara jantzi eta dantza egingo dut kalean. Jo, zergatik ezin duzu egin hori azaroaren 3an. Data bat botatzeratik. Kuadriako batzuk hoxe behin genuen, inauteritan. Harry Cherry maskara. Hala, eta jazta. Buzo hori bat, eta kaletik antonto nahiten. Oi ba, bida. Holaxe, Holaxe, claro. Eta maskarak ematen dizu. Atur ondia kalea, maskara jarri. Oi ba. Eta babestuta zaude. Bai. Hado jendia. Gazte jendea. Gorkak dio, alkondara eusi behar dut, inigo eman arropa. A ber, Gorka, ez dakit... Gauzak ez dira horrela eskatzen. Ez dira horrela eskatzen azteko, baina ez dakit, zu... Ni bezain fuerte ez dute zauden, Eta egin nire alkandurak zuri balio dizuen, Gorka. Probatu argo genuke. Nik alare beti errua botatzen diot pirauari.
Piraguanen beste ibili ondorioz lepoa eta bularraldea eta pixkat onditu intzaitela. Ja. Atzo itxasuan 6 ordu egin eta gero januen gaueko 11 aterritako kebab festari ez diote erroi bota nahi. Kriston gozea oso berandu egin zitzaigun eta batean Donostiara horbildu ginean atzo ezagutu nuen pertsona bat, lehenengoz topatu ginen, hombre, Odei, urte askotako. Odei? Bai, Odei izenazun. Iaiz Odei, ez? Odei, eta ni? Ni toko, gaur itxasuan ni toko. Eta tipo konfiantza osoarekin etorri zen ezagutzen ez zuen tipo batekin, Donostiatik Hondarribira itxaste arkaldi bat egitera, utzi nion piragua, trasteak, eta, bueno, ni tal, auta beste, eta antxe joan ginen. Eta bera kotxera itzuli ginenean gauean, Donostian oso berandu dena itxita, da batean kebab bat ikusi nun, ostras, zoriontasuna hori da, Bai, zoriontasuna da. Kebaba ordu txikitan zoriontasuna da, Ba, gizu zer den, 6 ordu edo 5 ordu terdi itxasuan paleatzen egon ondoren, kriston gozea, eta kaguen sos gasolinerako txaka sandwich bat afaldu beharko dut gaur pentsatu nuen. Osea, garbi neukan hori zela plana. Txaka sandwicha. Kangrejo ditzen diote, txaka ez kangrejo. Piskat, beste maila batean kokatu nahiko balute bezala. Eta bapatean kebapura, berezit esango kristona zegoenik, ez? Zegoen kristona. Baina kebab klasiko bat. Mimosa batzuk janitune bai, eta gero falafel batzuk, eta ondo afalu zen, eta kebab aragia, esan zina, oi asko ez daukat, ba, txala, oso ondo. Eta hori ensalada batekin, patata frigituekin, oaintxe bertan jango nuke beste bat egia esan. E volavo felice più in alto del sole d'Ancona. Bide batez, goizeko ordu txikitan zure bizitzan agertzen diren kebapap, izango dira, kebakak. Osea, dena gaizki izan de, kebapak. Oain horrekin batu saiatu berriz. Kebabap. Saretan daola. Nola izango zenukete, barkatu? Kebabak. Ben amaitzen da, kebabak. Da Bernardo Atxagaren urrengo liburua, kebabakoak. Eneko zer? Esaten nahi nintzen, justo kebak esan dezunen guatu zait, saretan daola tipo bat, diala bideo nahiko naskagarrik, Baina esaten du, bueno, gaur da, ez dakit, demagun, gaur asteazkena eta gaur tokatzea afaldu behar dut, kebak. Eta graziaitait beti esateula kebak. Eta, ez dakit, nahiko grazoisa da, geho gaina bideok dia nahiko neskarrik ze, jaten astea eta jateko hotxa entzutea eta holako zekuda. Badago, hola, jende multzo bat hori gustatzen zaiona, Bai, egia da geho ni ikusten gatzen izela. Hori, jazta. Nei bideo jendea jaten, kriston pila gustatzen ezkit. Mukbange izena dute horiek. Gustatzen egitan. Ba, tipo hau da, jateko nahiko berexi ez dakit. Nik ikuste eta esatet. Inigo, zuguzezun mikrofonoa hauek itzali daitezkela hola kolpetik eta jazta. Hola, esan izu. Eta ja, ez ditugu entzuten eta... Izertan ari diet, ez ditugu entzuten. Ez que, jazta, nahikoa da. Nik ez dut zer esan, Egia da. Hor, botoi azapaltzerako nahi bai, zentzuratu egiten hau zuen. Egia da, Xabi gaixua. Izagoa. Baina Xabi beti dagoa hor behatzarekin seinalatu zaizu. Hori, zure maiteuta falta da? Bai, nire maiteuta da. Orain festak direla eta, herri askotan udarako jaiak direla eta, bueno, asko hitz egiten dugu urtean zehar, ez dakit, Hondarribiko edo Irungo alarden inguruan, ez? Eta nola emakumek ezin duten parte hartu eta alarde baztertzaileak egiten diren, baina nik mai gainean jarri nahi nuke beste herri askotan ere, agian ez Hondarribi eta Irunen bezain potente edo entzutetsu edo horrela, beste herri askotan ere jaietan egiten direla ekintza asko, zeinetan emakumek ezin duten parte hartu, eta, bueno, arrazoi batengatik edo bestegatik edabideetan, etzaia, hainbesteko, ez dakit, oi hartzuna ematen gai horiei, baino, herri horietan ere, badaude emakumeak borrokan, festak denentzat izan daitezen, eta nik baite dute eskaini nahi nien emakume horiei, noski baita ere, Irun eta Hondarribiko alardekoei ere, oso prozesu bortitza eta oso hamarkada luzeak direlako jada borroka honetan, baina herri txikiagoetan ere borrokan eta askotan bakarrik, emakume bat, 2, 3, ez dakit, herriko ohiturei buelta eman nahian jartzen diren emakume horiei, eskaini nahi diet maite duta. Entzuleok, hauek gure maite dutak, baina gaurko gure gonbidatuak ere segituan aurkeztu behar dizkizuegu lehen gonbidatuak behintzat, beraz, Noa, Eneko, Xabi, zoazte, eta erantzun, esedez, WhatsAppetik egin berri dizuedan galdera.
Vale. Baina orain irratian, erantzun behar dute. Ala, jazta. Bai, badakizu erantzuna? Ez dakit. Ados. Xabi ikusi dut, nik erantzun dezaket. Erantzuna galdera jakin behar, erantzuna jakiteko. Ba, lasi, zoazte. Vale. Hala, eskerrik asko majos, gero igual bueltan etorriko zarete baten batzuk, baina entzuleok, oraingoz hemen hirukotean geratuko gara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Oinutik mina aurkitzea, ta gure lekuak hastea. Urrunetik entzuten dodaz, hainbestetan abestutako urak. Netako beroak gauza asko erakutsi ditugu. Ura edan behar dela, ez gaudela uste bezain prestatuta giro hau jasateko, euriaz kexatzen den laguna eguzkiaz ere kexatzen dela. Baina gauza horien guztien gainetik, udara badatorrela. Sentitzen dodana, iragana tauntze sentitzen dodana. Sekretuek ez dira. Eta hemen, bi pertsona mota banandu behar ditugu. Udako planak aspalditik antolatu dituenak, eta oraindik zer egin erabakitzen ari direnak. Bada, azken horientzako guk horietakoak baikara, plan proposamen bat daukagu. Udako eskola, baina ez edozein eskola. Eskaieraietan jesarrita. Aedaren udako eskola. Ekainaren 29tik uztailaren 2 egingo dena Arantzazon. Entzun ondo. Diego Reinfield narraturgia edo kontakizunaren artisautza hitzaldiarekin, edo Pep Bruno ahozko tradizioko ipuinaren eta aur literaturaren bidegurutza hitzaldiarekin, edo Sandra Araguas eta Landa Lanetik publikora errepertoriora egokitzea. Izena emateko, ordua iritsi da. Baina guk eskola berezioni buruzko gehiago jakin nahi dugu eta horretarako Virginia Imaz eta Erika Likete ditugu pantailaren bestaldean. Egunon, bikote? Egunon, kaixo. Zuek ere bazarete udako planak azken momentura arte uzen dituzuenak edo aspalditik daukazute antolatuta urtaroa? Nire kasuan, segun ze plana, adibidez, orain hitz egiten ari zareten hori aedaren eskola, beti gorretzen dute ja denbora akanpaleko hori edo modukoa eskola, eta gero bestea bai, batzutan bai, asko momentuan usten dut. Nire bai, gauza batzuk batez ere formakuntzari buruz, nik ematen detena edo nik jasotzen dudana, finkatzen dut agendan. Eta gero ja baita ere improvisaziorako badago espazioa be bai. Guk ere maite dugu improvisazioa, ez baina kasu honetan ez dugu improvisaziorik nahi. Kasu honetan data badauzkagu eta egunak badauzkagu eta leku ere badaukagu eta leku ezin hobea mai. Bai, ezin hobea, eta esango nuke historikokie, bai, ez dakit, etortzen ze Graus Hueskan, Cáceres, Ezkarai lehenengo aldia, 2014, ez dakit, Moreia, ze polita da Moreia, beti garrantzi handia ematen duzuen, nun kokatzen duzuen horrelako topaketak, ez? Bai, bueno, egia esan, proiektu hau, aedako uda eskolakoa, hau izango da, 11. edizioa, eta egin behar dugu lehenengo aldiz Euskadin. Orduan, hemen bildu garen jendea hori dan antelatzeko oso harro gaude, eta pentsatzen ibili ginen, nora eramango dugu, kanpoko jendia, eskola hau egiteko, eta, Euskadin, Euskal Herrian, 1000 leku dare politxak benetan, ez da, baina jendea hola elkartzeko eta infrastruktura horrekin edo lasai egoteko, pentsatu genuen, Oñati
Arantzasun aurten. Eta oinatin izango dugu jardunaldia berez, eta Arantzasun propio konzentrazioa eskolakoa. Eta Erika antolakuntzan, bazaudete ez, Euskal Kontali batzuk hor, aeda barruan, pentsatzen dute bai aedako beste askok egongo direla bai forma ematen ekitaldi hau ondo antolatzeko. Ordu asko sartzen dira, nolakoa da, prozesua horrelako ekimen puska? Lantaldean, 6 pertsona gara, Euskal Herriko kontalaria, Virginia Tabiok eta Ana Pika, Bizkaitarra, eta gero ere Kantabriako Alberto Sebastián, Gran Canariako Elena Revuelta, eta Selin Reynor bera Zaragozan bizitena. Eta kontua da, barramatzagu ja urte batzuk hemengo Euskal Herriko kontalariko desente aragoa zela, da eskolara joaten ginela, orduan ja jendea biltzen zen, ea noiz antolatuko zen Euskal Herrian hori eskola. Eta orduan lan taldea sortu genuen holan iraian edo holan, Virginia, iraian urrian. Eta holan baia elkartzen hasi ginen hori pizka pentsatzen asteko non, hori beginen ere hainbat eta hainbat da ematen ere. Eta, gero ere gitaragoa antolatzen eta holan, eta bai. Ordua, bai, sartzen dira, ez da Virginia antolatzen. Bai, lan desente, baina gogoz egin dugu eta egiten ari gara. Eta benetan hemen eskertzen dizuegu ahotsa zabaltzea, gonbidapena zabaltzea, zeren inskripzio ordua ailegau da, eta importantea da jendea interesatuta baldin badago, lehen esatea, batez ere gure burua lasaitzeko. Dana horrera jongo dan, ala ez. Bale, guazen pixka kontatzen, ez? Uste dute bitan banatzen dela, ez? Alde batetik jardunaldia eta beste alde batetik eskola osoa. Zer egin behar da, inskribatzeko zein da programazioa, zeintzu di ardatzak? Bale, jardunaldia izango da astelenean, hau da ekainaren 9an, hori da. Orduan, jardunaldiari buruzko informazioa gure, hau da, aedaren webunean igota dago, eta sartzeko sortu dugu esteka labur bat, modu erraz baten ara sartzeko. Eta, kasunetan da labur.eus/aeda jardunaldia 26. Hori da, dana minuskulas. Eta sartzen bazara, topatuko duzu jardunaldiaren inguruko informazio guztia, baita inskripzioa egiteko modua. Jardunaldiak balio du 40 euro, eta hori da asteleneko plana, eta orduan urrengo egunean asteartean ja eskola hasiko da, asteartetik ostegunera, eta kasu honetan ere informazioa ere webunean jarrita daukagu, eta hori kuskusatzeko estekada labur.eus/aeda jardunaldia 26, dana minuskulas. Eta hori animatu sartzera eta ikusteko ze antolatu dugun. Aventura zoragarria, zalantzari gabe, eta gainera esango nukela, aurten euskal presentzia inoiz baino gehiago izango dula, eta euskera bai oso presente, izena batzuk ikusitu horte, oin Itziarrekalde, Orleta Kortazar, Mireia Delgado hortik biliko da, Maite Gebara, klaun ikastarotxo bat ematen ere, ez dakit. Gure pello añorga Maitia bebai. Bai, ez dakit uste dut euskal kontalaritzaren zate bai, garrantzitsua, ez? Bai. Bai, ez dakit jendeantzako garbi dagoen, berez guk antolatzen dugu dana batera, baina bi ekintza ezberdinak dira. Astelenekoa jardunaldia bezala, hau dijoa, ahozko narrazioa eta irakurmenari buruz, eta pentsatuta dago edozein pertsonarentzat, batez ere maisu handeren jontzako, liburutegitan lan egiten dutenentzako, eta ipuinzaleentzako. Gustatzen zaizu literatura irakurketarako promoziotaz edo animaziotaz interesatuta baldin bazaude, zen jardunaldi horretan
ikertzen da, edo saiatzen gara, literatura eta hauskotasun formakuntzari buruz itxeikia, ezta? Bertan tailerrak, mai inguru bat, islariak izango ditugu, ezta? Ikasteko moduan oso ondo eta egun polit bat pasatzeko. Eta gero, asteartetik ostegunara jardunaldia izango da berez Oñatin, Santana, aretoan eta kulturretxean, hor banatuta, tailerrak eta plenoak eta dana. Baina eskola berez Arantzasun izango da, eta aukera izango da, bertan lo egiteko eta bazkaltzeko, edo bakarrik ekintzetara jotea, ezta? Gertu bizitzen baldin bazea, posible dezu aukera hori, modalidade hori aukeratzea, ezta? Eta hau ja izango da espezifikoagoa batez ere ipuinak kontatzen ari dan jendentzako edo gustatuko litzaioken kontatzea da formakuntza, berez kontatzeko formakuntza. Eta bi gauza ezberdinak, baina batera dijoazte antolakuntza moduan. Orduan, depende, zenbat ze gogoak, ze helburuak, zenbat egun libre, dirua bebai, noski, eta zeren jardunaldia egin nahi genuen oso eskuragarria, eta niretzako diru aldetikan ez da arazorik izango, eta eskola, bertan loein eta hanbazkaldo eta hori, beste aurrekontu bat dauka, ezta? Baina benetan, poza merezi duen esperientzia. Bai. Eta eskarari dagokionez, jardunaldia presentzia izango du, egongo da hori interpretazio zerbitzua, eta gero guretzat importantea zen hemengo profesionalek ere presentzia izatea, eta nola ez Galtzagorri elkarteak ere jardunaldian parte hartzeko. Gustatuko leitzaiak, hemengo baimenakin, pizkat banan itzen zuekin, ez da, lehenengo bizita eten duzuela, bigarren kafera, bakizu hemendik kontalari asko pasa direlak, eta artista puska pasate, 1200 programa ia, gutxi faltada, ez? Badira. Zenbat kontalariak eduki ditugu hemen, zenbat kontalari, zenbat ipuin, eduki ditugu ipuin kontalariak pianoa jotzen baita, denetarek. Kontalaritza beti izan du txokotxo bat hemen gure programan, eta hori ipatzekoa da. Erika, igual zurekin hasiko naiz, ez? Uztartzen duzu musika eta ipuinak batez ere, txirula travesera horrekin, Sorgina txirulina pertsonajarekin, baita ere helduentzat, aventura politiak eta interesgarrik. Noiz hasten da zure kasuan musika eta ipuinak, elkarrekin eskaintzeko proposamena? Ni profesionalki hasi nintzen 2017an, 2018an. Eta gero kontalaritza mundura heltzeko modua, nola ez dago unibertsitate formal bat, bakoitza heltzen da gure mundura modu ezberdinetatik, ezta? Nire kasuan, musika betidanik jo dute Sagako Txirula, 10 urterekin hasi nintzen, eta gero unibertsitatean nik ikasi nuen publizitatea, eta nire espezializazioa izan zen idazketa kreatiboa. Orduan urtea pasata hasi nintzen ipuinak idazten, eta orduan heldu zen momentu bat, non pentsatu, agian idazten ditudan ipuinak kontatu alditut. Orduan hasi nintzenean nik sortutako historiak ziren, beti zuzeneko musika horrekin, baina gero denbora pasata, aedan sartu nintzela eta beste kontalariak ezagutu nituela, Virginia beste, hasi nintzen ere eta izozko historia horiek berreskuratzen eta konpartitzen.
Zondo. Eskola ofiziala, beti izan da gure ametsa, ez? Aipatzekoa da, Itziarrekaldek sortu duen eskola, ez? Sorgigunenean, Arabazan elkartarekin batera, uste dut, juten da finkatzen, eta turko izunean itziten dugu gure eskola ofizialari buruz, ez? Virginia, zurekin noa, eta, lehenengo kontatu behar dizu gauza bat. Gure programatik pasadira kontalari pilo bat, pasadira paiaso pilo bat, zirkoartista pilo bat, eta askotan galdetzen diau, zeintzu dira gure iturriak, gure itzindarik, norekin hasi nintzen, zeintzu dira guretzat importante, gure gremioan, gure gremioetan. Eta zure izena behin baino gehiagotan agertu da, Virginia. Así que hemendik lehenengo gauza, mila esker maistra horregotagatik, beti hainbeste ereitiagatik, eta gero bestaletik ikusten dugu, inoiz ez zara nekatzen, eta beti hartzen duzu dena lehenengo eguna izango balitzu esela, eta hori zoriontzekoa da. Ai, mila esker, mai, besarka da estu bat, hori azteko, eta ni aitortu behar dizuet, bigarren kafean egon naiz. Behin fijo, eta behar bada bi alditan. Eta noiz benka entzuten dut bai aldetenean, eta zorionak, hainbeste programazioagatik, eta, da oso movida politxa, eta mila esker. Eta zuen hitzak eskertzen dizkizuet benetan bihotzetekan, zahartzen nijoa, eta aitortu behar dut nekatzen naizela, baina batzutan egin ditut gauzak ez vitalidadeagatik, baizik eta borondateagatik. Ametsa oso ondila danean eta horrek zentsu bat ematen baldin badio zure bizitzari, ez dezu, eta behar bada gaizki egiten dugu, ez dezu kasorik eitzen zure gorputzari, eta, baina klaun munduan eta ipuin kontalaritzan ibili naiz aspalitikan, eta egia esan, hain zaharra naiz ja, haurtxoran, txikitan nintzenean, ez zegoela telebistarik, orduan ja, damua eginda zegoen, hori gelditu zitzaidan betirako, ni ahoskotasunan hasi nintzen, eta niretzako beti historiak entzutea izan da seguridadetasun leku bat, ez da txoko bat ola babesa bizitzen naizenean. Eta entzutetik ipuina kontatzea ez zegoela hainbeste distantzia nire kasuan, zenik hori ere eskaini nahi dut kontatzen detenean babesa hori. Zatozte hemen denboratik aterako gara, espaziotik aterako gara, eta egingo dugu leku goxo bat haunditzeko tribu bat bezala. Eta nire buruari buruz itxegin baino gehiago, nahiago nuke komentatzea jardunaldian eta eskolan bertan izango ditugu hiru ipuin kontalari izugarriak, 4 saioarekin. Izango dugu Irene Reina, Andaluzitik etorritakoa, Rayanas ipuin saioarekin, La Raya bizi diren emakumeai buruz historia oso politak, nik entzuna daukat errepertorio hori. Hori izango da lehenengo egunean, jardunaldian, 29an, eta gero izango dugu gure Dorleta Kortazar maitia, egingo ditu saio bat eskolan gazteleraz, batez ere kapoko jendentzako, zen eskolara leku guztietatik etortzen den jendea, eta kontatuko ditu bere repertorio amoñena, amoñak, eta gazteleraz kontatuko du, eta gero oinatin kontatuko du euskeraz bebai gure galbaiatik.
eta, klaro, Dorleta entzutea eta bere euskera dotorearekin eta olako gozotasunekin, benetan, gerturatzea, behar bada, jardunaldiera ez etorri, denborarik ez, edo gogorik ez, edo eskolaz, baina zatozte ipuin saiotara. Eta azkenean eskolan, hori Arantzasun bebai, izango dugu Diego Reinfeld, beste reportorio batekin, La espada bajo la almohada. Eta beti izaten da, niretzako plazerrutza lankidei entzutea. Beti ikasten dut, hori da benetako eskolan. Unibertsitatean nahi dezu, hor dezu, entzuten degunean norbait kontatzea, hori da ja, unibertsitate oso bat. Eta hemen etorriko diren jendea, premiazkoak, dia oso premiazkoa da entzutea, ez galdu, ez galdu, favorez. Opari handi bat, horrelako artista puska izatea gure inguruan, eta hortxe daukau, ez dago itzakirik ez juteko, eta ez gozatzeko merezi duen bezala horrelako artista puntekin. Agurtzen juteko, ez dakit zer gehiago bukatzeko, nola gonbidatu jendea, aprobetxatzeko azken, bihar bukatzen dela apuntatzeko epea uste dut, edo, nola, venga, bota, apunta odenok, mesede, zer esango diogu? Sí, Erika, komenta jozu inskripzioari buruz. Inskripzioari buruz, kontua da ezberdintasuna dagoela, eskolara baldin bazoazte eta lo egiteko beharra baldin baduzu, inskripzioa aurretik bukatuko da ekainaren 15ean edo horri inguruan. Gero, bakarrik eskolara parte hartzeko, hau da, inskripzioa hori lo egiteko hori lekuri gabe, hori izango zen 26an bukatuko da, eta jardunaldiaren kasuan, ekainaren 26an bukatuko da hori izena emateko epea. Hala ere, baten batek zalantzari baldin badeko, galdetu aldiogu eskolako emailera eta zalantzak argitzeko. Eta animatzeko ez dugu aipatu, baina eskolan programa oso landuta dago eta eskaintza oso ona eta potente, baina gero ere eskolara joan den jendea, Virginia, kristona da beste kontalariekin estatu mailako referentea direnak, ze, karo, gero parte hartzen dutenek, referentea dira, baina gero ere ikasle bezala, badoa jende holan ikaseldozula pilo bat eurekin orduan. Konpartitzea bazkariak, gero ez da tailerrak eta momentu horiek edo festa, gero ere bukatzen dugu beti feste batekin. Duela 2 urte hasi zen ipuine gabeko talentu gau hori edo ekimen hori da kristana. Orduan, momentu horiek konpartitzeko, hori joan behar duzue. Eskolara. Eta gauza bat ahaztu zaigu orain arte komentatzea, baina nik eskertu nahi nuen benetan Oñatiko udalai ziren beraiek laguntzen digute espaziokin eta ordaintzen bebai ipuin kontalarien saio batzuk, eta hor gabiltza, beste jende asko laguntzen ari da, eta danoi, esatea, hoien artean, zuek. Hori, mila esker Oñati, mila esker Eda, Erika, Virginia, mila esker horrekotagatik, gora kontalaritza eta gozatu. Gora. Bai. Lasai bezain nahi, adi bezain lasai. Entzuleok, Erika Likete eta Virginia Imazekin egin ditugu azken minutu hauek, baina aurrera egin behar dugu, gonbidatu gehiago orkestera, baina aurrera egiteko bide horretan, bide lagunak ere luxuzkoak izango ditugu. Olaia Intziarte eta Nacho Feliperekin ari gara. Nere gorputza bizitzen lasai bezain adi, adi bezain lasai.
eman dezan berak, gainerako lurretan alduena, gainerako lurretan Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. माया नरुआऊ मन भारी नगर मनका सबै कुरा भन्छु सुनि बसन यो मुटु म तिम्रै नाम गरिदेऊला चाहना म तिमी छौ के भन्नु के थाहा याद छ के तिमीलाई हामी भेटेको त्यो रात समयको होस नभई नसिद्धिने तिम्रो बात Nepalen zeruko emakumeak mezu bat utzi zion espiritu buruzagiari. Zuhaitza lehortzen bada, uholdeek lurra irentsiko dute. Etzen edozein zuhaitz, intxaur zuhaitz sakratua salbatzeko, daikinak zeruko emakumeak berak honakoa esan zien, errespetuan, zaintzan eta harmonian bizi. Zuzuni basana yo mutu ma timrei nama Bizimoduei buruzko dokumentala izan liteke Amatxe, mundu ikuskera anitzei buruzkoa, eta galdera asko uzten dituen airean. Mendia konkistatu beharrean, mendira joango bagina ura entzutera? मैले भने सकिन मलाई बिर्सिन सजिलो थियो र चिने नि नचिने झै गरी Itzian izausti zuhaitzak besarkatu eta basoak sentitzen ezagutu genuen duela urte batzuk bigarren kafean, gaur berak entzundako entzutera gatoz, mendien inguruan entzundakoa. Amatxe dokumentala estrainatu zuen martxoan eta jakimina piztu zigun. Itzian izausti ongi etorri berriro, bigarren kafearen, txoko hauetara. Mi esker guztioi, benetan plazerra berriz ere hemen egotea beste historia batekin, ez da? Bai, zalantzarik gabe, plazerra gure ere bada, eta guk baditugu bi galdera gonbidatu guzti egiten dizkiegunak, gaian murgildo horretik eta goiorik egingo dizkizunak. Bigarren kafeko galdera ofizialak. Nik biak botako ditut eta zuk aukeratu behar duzu bietako bat. Lehenengoa da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat, eta esango balizu zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo duela. Baina ezin duela kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Kontatu dezakela soilik zure bizitzako etapa bat, etapa zehatz bat. Izan daiteke laburragoa, luzeagoa, baina etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, gero pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da lehenengo galdera, edo bestela aukeratu zakezu bigarrena dela, nola gustatuko litzaizuke izatea zure funerala, zure hileta. Beraz, pelikularena edo hiletarena, bietako bat erantzun behar diguz. Bale, pelikularena aukeratuko dut, eta erantzuna justu momentu hau izango zen, hemen zaudeten guztion momentua, ez nago bakarrik, asko zaberate, eta uste dut hori dela, ez, oraina aukeratuko nuke. Ze politia gonbidatuek hori aipatzen digutenean, ez, batzuk esaten dute, nik aukeratuko nuke, ez dakit, egon nintzenean, Granadan urte bat ez dakiz ere egiten, edo nik aukeratuko nuke hartzaroko hau. Eta oso politia da, gonbidatuek esaten dutenean, nik une hau. Eta haizu, polita da. Itziera biatuko nahi sarreran aipatu dudan galdera batetik, dokumentalean esango nuke hiltzatuta edo oso nabarmen geratu zaidan galdera bat dela, eta da mendiak konkistatu beharrean mendira joango bagina ura entzutera, ez? Eta zalantza daukat naturarekiko narratiba epiko egia ez ote dugun garatu, ez? Mendiak konkistatu, itxasuak zeharkatu, mugak gainditu, lortu, gain egin, pixkat garaipenetik kontatzen dugula dena, eta
eta natura beste toki bat ere, badela, akaso begibiztatik galdu duguna. Bai, agian hori da dokumental honen galdera nagusia, ez? Eta orain dela gutxi etxenekerekin egoteko aukera izan nuen, eta berak berdina zioen, ez? Mendiek zerbait esaten digutela, orduan egia da nire ustez, mendizalea izanik, edo mendiarekiko maitasuna izanik, horrelako gizarte batean eratu garen, askotan mendiera, ez? Zigo behar dugu leku batetara, puntu batetara, eta dokumentalaren galdera da, zer gertatuko zen, ez, puntu horretara iritsi baino, puntu horren bidean sentitzen duguna, ez, harakatuko bageno. Hori izango zen gure konkista, ez, azken finean. Amatxe izena jarri diozu eta uste dutzuk ere, momenturen batean izan zenuen, alako konexio oso, ez da, amatxe horrela zea oskatu barran, amatxe. Hor nire... Guk gurera ekartzen dugu, ez? Hori da. Hori galdetu behar nizun, topo egin zenuela gure hizkuntzarekin fonetikoki eta oso bat egiten zuen kontzeptu batekin, eta batean horrek eman ziola, ez? Guztiari, laz hori izenburuak askotan garrantzia baduela. Bai, hori da, ez? Bi arrazoi nagusi egon ziren batetik, amatxe, hanengoela nomadekin, hor aurkitu nuen momentu bat, non ama, ez, esaten zion bere amari, eta, badago teoria bat esaten duen bezala, nene kaukasiarra esaten duela munduko alderdi desberdinetako indigenak, euskaldunak indigenak ditu albagara, erro amankomuna bat dugula. Eta, teoria bat besterik ez da, baina nik oso gustoka dut, eta hori zen arrazoietako bat, tibetarrek ama deitzen diote eta aitari atxe. Orduan hor egin nuen nahasketa bat ama atxe, ez? Eta, gero badago beste arrazoitxo txikitxo bat, ez pertsonalagoa, eta, bidean nire aita joan egin zen, eta hor baitare dago titulan horrelako omenaldi txikitxo bat. Gure atxa edo men gurekin ez dauden guztion hori omenalditxo bat. Aipatu duzu nian nintzen, esango nuketzela lehenengo bidaia bertara egiten zenuela, ez da? Dolpora, espreski, zonalde horretara bai, baina bai inguruan lanago egona nintzen. Himalaian egon da zen. Hori da, bai, hori izan zen lehenengo arrazoia hemen egon ginenean, da bitan egona nintzen, baina Mustangeko zonaldean, hori ama dablanen, Anapurnaren inguruan dagoena. Hau gehiago Daula Jiri mendiaren ondoan dagoen zonaldea da, munduko zonalderik bizi den jenderik altuenen lekua da, eskola altuenetara joateko aukera izan nuen, eta bertan beraiekin bizitzekoa. Neguan joan nintzen, nire intentzioa zen negua iragatea hor, elurretan, baina aldaketa klimatikoa dela eta agian, esan dezagun, elurrik ez nuela aurkitu. Emakume batek dio beste zaldi bat hiltzatzen den horietakoa. Elurra hau ez da garaibateko elurraren elur berdina. Berbera ezingo luke izan. Berdina ere ez dela. Eta hor badago urtetako jakituriaren esaldi bat. Eta era berean zientifikoki erakutsi beharrik ez den zerbait. Elurra ezagutu duenak eta elurra bizimodu eta elurra bizilagun izan duenak ez du zientziaren beharri konturatzeko elurra aldatu egin dela, eta emakume honek bere bizitza esperientziatik aitortza hori egiten du, eta uste dut pentsatzeko moduko ere badela, akaso ez duk aipatu duzu aldaketa klimatikoa, elurraren presentzia inguruietan aldatu egin da, eta guen elurra bera ez dela berdine. Bai, hori izan da zerbait, bidai honetan bizi izan nuena, beraien ezagutza ez, egia da lurretik bizi direnak, baian, bai hemen, nik uste ezagutza ikaragarria dutela, eta askotan agian alde batera uzten direla ez, zientifikoki erantzunak ematen ez dituztelako. Eta, egia da dokumentalaren zati bat, beraiei omenaldi bat egitea dela, beraien ezagutzari, eta agian, beraiek gure irakasle izan behar direla, baita ere, aldarrikatu nahiko nuke, zergaitik ez. Bertara joan zinen dokumentala hau egitera, edo bertara joan zinen eta dokumentala egiten hasi zinen? Bai, hori da, nire intentzioa ikerketa bat egitea zen, garaian unako irakasleen nintzen, unibertsitatean, eta lagun bati gogoan dut esan niola grabatzen hasi behar nintzela,
elurra zenez, teknika aldetik ez nuen ideiarik, eta gauza batzuk erakutsi zizkidate, baina mugikorrarekin egin nuen, eta egia esan askoz ere intimeagoa iruditu zitzaidan, eta nahi gabean, 2 urte beranduago dokumental bat atera da. Zuk Himalaya karaban zenuen nolabait, ez dakit referentzia, obsesio, ez dakit bazenuen hor zerbait kontatu nahia, eta urteen bueltan iritsi zinen, garai bateko zinearen estetika hartzen duen zerbait egitera, oso autore dokumentala geratu da, garbi dago, zuk aipatu duzun nola grabatu zenuen ere, baina horrek ere ematen dio iraganeko zine horren zerbait. Ez dakit hori ikusleak esan barko du ez, baina bai, karaban filman oinarritu nintzen erabatean hasiera, 20 urte lehenago ikusi nuen filma dokumentala izan zen, asko markatu ninduen, eta garaian pentsatu nuen egun batean ara joanen naiz. Jakin barik joango nintzen ala ez, guztiok egiten dugun bezala, ez da batzuetan horrelako ideiak otutzen zaizkigu eta hor uzten ditugu alde batera, eta han aurkitu nintzen urte batzu beranduago leku berdinean, eta gainera, esperientziak desberdinak edukiz, pelikula horretara konektatzen ninduena. Alexandra David Neal aipatzen da dokumentalean, eta nik Googlera jo behar izan dut, deskubritzeko Mike askotan erabiltzen du poliedriko kontzeptua, aspaldiko emakume bateta zari gara, gauza ikaragarriak egin zituena, eta galdera da, ez dute dakigun oso gutxi emakume honen inguruan, akaso zuk ezagutuko ez zenuen, baina niri sortu dit alako kezka, pertsona hauen ezagutzen, eta hemen dokumentalak, liburuak, pelikulak asko egin, gauzatzuk egin dira, baina asko egin liteke, tipa honen inguruan, itziar. Bai, egia da, nire kasuan unibertsitatean ikasle nintzela ezagutu nuen, eta 2 urtez hor eduki nuen bere liburuzka, bere diarioa esan dezagun, bere abenturen inguruan hitz egiten zuen diarioan, bera izan zen lehenengo pertsona Tibetera joan zena, eta ez hori bakarrik, 40 urterekin Tibetera joan, bere bizitza eraldatu zuen, budismoa murgildu zen, abenturazale bat izan zen, ikerlaria, eta iruditzen zait horrelako zuk esan bezala erreferente bat, ez? Gure hurrengo gaztei bizitzeko aukera desberdina dauden adibide bat. Kuriosoa da, emakume frantziar belgiar mugorretan mugitzen dena, 1878an jaiotako emakume bat da, Lasha irira esaterako Tibeten sartu zen lehenen atzerritarra izan zen, opera beslaria, kazetaria, orientalista edo orienteko kulturen jarraitzaile eta ikertzailea, esploratzailea, anarkista, budista, idazlea, podcast baterako daukagu emakume honen bueltan, eta... Edo bi. Igual... Animatzen dizuet. Igual gidoi gintzan laguntzaile egingo zaitugu. Aizu, profezia batekin hasten da dokumentala, eta nik profezia hori lehen, nolabaite, irakorreo laburtu dut, ez? Zeruko emakumeak, deikinak, esan diela intxor zuaitz sakratu hori salbatu egin behar dela, hori lehortzeak, uholdeak karriko dituela, eta lurra irentsiko dutela. Eta hortik, irakaspen bat, errespetuan, zaintzan eta harmonian bizitzea. Ipatu lehen mundu ikuskeren inguruko dokumental bat ere bazela, eta bertan, bai nomadismoan, bai naturarekin oso harremanetan bizi den gizarte kosmogoniko horretan ikaspen asko dagoela ere ikus daiteke, baino kezka ere bai, nolabaiteko ardura, ez, natura aldatzen ari den eta euren bizimodu aldatzen ari den horretan, eta ez dakite profezia hau zen momentutan iristen den zurera, eta zen momentutan lotzen den dokumentalarekin, baina bada, ez, beste ardatzetako bat euren kezka etorkizunagatik eta natura aldatzen ari den horretan. Bai, bitxia da, profezia etorri zitzaidan lehenengo aldia egon nintzen garaiaren ondoren, nik jakin banekien refuxiatu ekologikoak izan bar ziren
herrian zegoela eta dagoela zuhaitza, 800 urteko zuhaitza da, profezio hau idatzita dago, 13. mendetik, eta gaur egun errefuxiatu ekologiko bilakatu behar dira, uholdeak direla eta. Eta esan barra dut mundu indigen askoetan historia ez dela lineala, beraientzat historia zirkularra da. Beraz, badirudi horrelako gogorazpen bat ematen digutela, gure gaur egungo gizartearen geroa nolakoa izan daitekeen ikusteko. Eta egia da, bidaiaren ondoren, beste urte bat iragan nuela ikertzen, jarraitu nuen joaten munduko leku ezberdinetara, eta era batean edo bestela kurak jarraitzen zidan, ez da dana gertatu zen, garai horretan, gero Kostarrikan nengoen, eta uholdiak direla eta herri osoa gelditu egin zen bi egunez. Orduan, nahi gabean, konturatzen nintzen, gure gizartean gertatzen ari dena. Ez da profezia hori Himalaietan dago, herri txiki bat da, baina azken finean nordaki, mendik hilabete batzutara gerta daitekeen gurekin dagoen zerbait da, errealitate bat da, eta noski gunero ikusten dugun zerbait da, baina eta zer egin horren aurrean. Orduan, dokumentalak horrelako galdera egiten du, ez. Nomadismoaren inguruan ere, ez da aritzen den, ikus dezakegu, aipatzen dituzun nomadak, jakdendak, eta bada munduan hainbat lekutan debekatu den zerbait, Australiako aborigenei debekatu zieten nomadak izatea, natibo amerikarrei debekatu zieten euren bizimoduari heltzea, ekialdea oraindik bada, halako erresistentziaren gordeleku, baina hor ere, esango nuke, arazoak badituztela. Resistentzia munduko leku guztietan dago, hemengo herrian ere leku guztietan dago, baina noski nomadismo horrek ekartzen du lurraldearen kontzeptu desberdin bat edukitzea bizitzan, eta adibide ugari daude zoritxarrez non gobernuek eksplotazioa, ekspropiazioaren praktika lantzen dute, eta askotan nomadek, beren lurraldea galdu, ni adibidez, egon nintzen herrian, 4.000 metrota gora dagoen herrian bertan, beraien kontzeptua lurrarena ez da mugatua. Orduan, instituzio publikoak joaten ziren, esanez, protegitu behar zutela, el leopardo de las nieves, esan dezagunez, eta hori zela eta lurraldea mugatzen hasten ziren. Horren atzean beste zerbait dago. Orduan, zoritxarrez, lurra marraztu egiten denean nomaden izatea galdu egiten da, eta niretzat hori mingarria, esango den mingarria dela, eta era berdinean hitz egin beharrekoa. Mugoiek mingarria diren bezalaxe dokumentalgile bati mingarria egiten zaio dokumental bati mugak hartzea, amaiera ematea. Ze puntutan dago Amatxe, bizirik dago oraindik, eraldaketa prozesu batean dago, estreinatu zenuen, eman dituzu emanaldiak, emango dituzu, ikusiko duenak hemendik bilabetetara martxoan Klub Basko de Kanpinen ikusi zuen pieza bera ikusiko du. Ez ni, egia esango dut, ez da prozesuan dagoen zerbait da, eta bai udazkenean, Donostian erakusketa bat aurkeztuko dudala, proiektu bat, agian Santelbon eginen da, hemen botatzen dut konbidapena, zoi guztioi etortzeko, dokumentala ez dakit nolakoa izan handut, garai horretan, esaten den bezala, artea bizirik ere dagoenez, dokumentala bizirik dago, prozesuan dago, baina bai aurkezpena egongo dela, eta... Zein datatan markatu? 9 edo 16 izango da irekiera, eta izatez udazken osoa egongo da, hasike denbora edukiko dugu, eta zuek oso gonbidatuak egonen zarete, eta bai. Orduan. Egingo dugu buelta bertatik Itziar Insausti, Amatxe dokumentalaren sortzaile, eta Tiramendiaren ezagule naturaren maitale. Mila esker gaur gurekin berriro izateagatik, eta ez da ikizela, beste 4-5 urte igaro, beste proiekturen batekin gurean egon bitartean. Hori seguro, eta mila esker zuei guztioi horrelako gauzak egiteko bizitzan. Entzuleok Ayush Gauxan entzuten ari gara, Nepaldar abeslari
pop folk abeslaria esango dugu, eta haren musikarekin egin ditugu gaurko azken minutuak aitortza hau ere, eta entzuten utziko zaituztegu Maia kantu horrengo minutuetan. आशा छ सपना होस्यो बिहान बिलौला नसोचेको रातभरमा अपरिचित हौला आहा माया यति धेरै नगर्नु पर्ने रहेछ अपरिपक्व मुटु मेरो रुवाई गयो फर्की हेर न मनका भावना गर्न सकिन गर्न अघि ब्याउने तिम्रो बानीले मलाई सताइरहन्छ अघि बढ्ने कोसिस जारी छ प्रगति भा छैन Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gizonezkoa zara, seme-alaba bat edo gehiago duzu eta 2021eko otsaiaren 4 ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme-alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan Ema abokatuakekin. Tolosan, 611 411 868. Son como un remo que guía mi barca, como una red que sujeta los sueños, como una vela que alumbra caminos, como un refugio para nuestros vientos, como un sonido que apagan los miedos. Gero eta gehiago hitz egiten da kulturaren eta inklusioaren arteko loturaz, baina batzuek jada urteak daramatzate hori praktikara eramaten. Horietako bat da Irungo ezezagunok antzerki taldea. 2017an sortu zenetik aniztasun kognitiboa duten pertsonentzako espazio artistiko propio bat eraiki dute. Eta urte hauetan, dozenaka ikuskizun taularatzeaz gain, antzerkia gizarteratzeko eta direzpenerako tresna bihurtu dute. Sabiendo hacer en cada momento, sois como abrir las puertas de una casa. Orain, gainera, aitortza berezi bat jaso dute. 2026ko Max sarietako afizionatu edo izaera sozialeko saria emango diote taldeari. Ia 2 hamarkadatan egindako ibilbideagatik. Taldearen ibilbideaz antzerkiak euren bizitzetan izan duen eraginaz eta urte hauetan guztietan sortutako komunitateaz hitz egin genezake, baina erabaki dugu hobea zela beraien ikutun bat irakurtzea. Sueños que no acaban en levantar el mundo con solo una Inigo, Goiuri eta Mai Maiteok. Ez ezagunok, Max saria. Nork esango zigun hau gertatuko zenik 2000ko hamarkadako urte haietan elkar ezagutu genuenean, kabigorrin, asbinenean edo beste nonbaiten topo egiten genuenean. Bidaia luze eta bizia izan da onaino iritsi artekoa. Zer kontatuko dizuet ba? Hau poz ikaragarriko unea dela ez ezagunokeko aktorentzat, mirenentzat eta niretzat. Baina aldi berean, unkidura sakoneko unea ere bada, gure lankide eta lagun Maite Ana Perezek hau zenbat gozatuko lukeen pentsatzean. Gure oroimenean eta bihotzean beti presente dago. Saria jasotzean, hori izango da burura etorriko zaigun lehen gauza. Los sueños son una agenda llena de momentos, una mochila repleta de acordes, con muchas notas y pocos silencios. Sois motivos para darnos la... Meridaragoaz sagarra jasotzera. Ez gehiago eta ez gutxiago, 2026ko Max antzerki amator saria ez ezagunokentzat. Antzerkia, bizitzaren metafora gisa, agertokian nahikoa zabala eta anitza dela erakusten diguna. Denok sar gaitezen eta inor kanpoan gera ez dadin.
Bihotz-bihotzez, eskerrik asko bidean zehar lagundu eta babestu gaituzen pertsona guztiei. Besarka handi bat, Luisma Moreno, ez ezagunok, antzerki elkartea. Habla sin decir nada. Sueños que no acaban en levantar el mundo con solo una palabra. Eskerrak eman behar dizkiogu Luisma Morenori gutun hau helarazteagatik. Ze egin nahi genion tartetxo bat, ez ezagunoken sari honi. Eskaini nahi genizkien, gure txaloak, ze aizu, Max sari bat zerbait potoloa da, eta beraiek egiten dutena eta 20 urte hauetan egin dutena, are potoloa, beraz, txaloak gutunaren bidez, hau da marka, beraiek irabazi dute eta gutuna beraiek guk beraiei bidali beharrean, ezta? Bai, horrelakoak dira ez ezagunok, eta Ana Perez aipatu behar da, bai ala bai, Miren Etxeberria, Luisma Moreno, hirukote magiko honek sortu zuen taldea, eta taldea, zelako taldea ze profesionaltasunarekin egiten dute lan guztik eta proiektu guztik, exactikamente diversa berezken antzeslana, ez dakit, obra puska bat da, eta ikusteko modukoa, eta Maxaria hipermerezita, beraz zorionak. Kontatu beharko dugu agian entzuleren bat dago, ez dakiena zer den Max saria. Esan behar dugu, estatuko arte eszenikoetan izen handiena duten sariak direla, eta autore eta argitaratzaileen elkarte nagusiak esgaek urtero banatzen dituela, eta ez dela batere erresa iristea Maxen finalera geratzen direla konpainia eta ikuskizun ugari bidetik, beraz, zoriontzeko modukoa dela, bereziki gaurkoan ez ezagunoki egin geniolako aitortza, baina urtero egoten dira hor euskal konpainiak eta euskal ordezkaritza sari hauetan edo leian behintzat ea nori iritsiko finalera, eta horrek ere merezi duela guk behintzat tarte bat eskaintzea, aurten horixe ez, ziurtatuta du ez ezagunokek bere lekua, eta orduan ordezkaritza egongo da, eta gero baita ere aipatu behar dugu, eta aprobetxatu nahi dute aipatzeko, ibilbide luzeko Jesus Zimarro ekoizle ermuarrari, ohorezko Max saria emango diotela, eta hori ere aipatzeko modukoa dela, ze benetan, sari oso garrantzitsuak dira, eta ez da bat ere erraxa iristea onaino. Alaxe da, bakarrik nominatua izatea, izaten da izugarrizko premioa, ez? Eta horrelako ohorezko edo aipamen berezi hauek, horrek esan nahi du atzean dagoena ez da gauza txikia, ez? Beraz zorionak ez zaunoak, Zimarro, eta euskal nominatu guztia. Claro, badaudela, ekainaren batean Meridan gutunean aipatzen zeuden, ez? Meridara bidean daudela ez ezagunekoek, baina Meridako erromatar antzokian izango direla Max sarien ekitaldia, ekainaren batean, eta egongo direla euskaldun gehiago, egongo dira bi bizkaitar, bat Zornotzako Anita Maravillas eta Portal 71, 3 ataletan saria jasotzeko hautagai da, eta bestea Durangoko Ganso Antzia kale antzerki atalean, eta baita ere egongo direla Nafarrak Las Nenas Teatre, errebelazio ikuskizun onerako finalistak dira, eta orduan, hortxe dauzkagu txotxongioak, hortxe dago klauna, eta hortxe dago, agian pixka bat undergrounda dagoa den zerbait, eta hori edukiko dugu. Eta inkluso aipagarria dira, nominatuak, ez? Porque, karo, filtro bat pasatzen da, lau hauek izan dira azkenean aipatuak, baino batzuk gelditu dira bidean esan dezakegula, eta horiek bai, ez dakit, baino obra puskak, ez dakit, obra oso interesgarriak, izugarrizko lana esango nukela euskal eszena osasuna, bizi-bizia dago momentu hauetan. Aipatuko dizuet datua, ze asko esan dugu, baina, datu aipatuko. Lehenengo onartzen dira 512 ikuskizun. 512 ikuskizunetik, lehenengo galbaia pasatu ondoren gelditzen dira 174. Pentsa, 512tik 174era, ze saltoa dagoen. Eta gero, 174 horietatik, ateatzen dira, 34 hautagai, lehiatuko direnak, 22 kategoriatan banatuta. Beraz, hortxe, agian, zenbakiak esatera ez dago gaizki, ze horrela irudikatzen dugu, esaten dugunean asko, eta esaten dugunean prozesu zaila, eta horrea dela baita ere izendapena jasotzea,
hortxe eduki dezazuen. Hemendik besarkada estu bat eta besarkada handi bat, asteko nominatu guzti esan da bezala eta bideo horretan aritu zareten euskal formakuntza guztiei, baina berezeki ez ezagunokeko lagunei eta tira Luis Mamoren hori gutun hori helarazteagatik eta gurekin gogoratu izanagatik, naiz eta esan da bezala, guk ere gogoratu behar genuen eta gogoratu garen noski euren garaipentxo honekin. Motxila 21 proiektuarekin egingo ditugu rengo minututxoa egingo dugu eta Iruñera jo behar dugu. Elena Bengoetxearekin egongo garelako Petrus proiektuaren inguruan aritzeko. Nahi ditugu bermatu, lurrik arabada torona. Amalurrak ezakeak, errespetuan bizitzeko tokia. Amalurrak ezakeak, errespetuan bizitzeko tokia. Laurke plazarinez, zizirria batzira. Laurke plazarinez, zizirria batzira. La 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 la, batzira. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Azken urteotan, gero eta gehiago ari gara, memoria historikoari eta iraganeko zauriei buruz hitz egiten. Baina askotan, historia handien atzean, pertsona txikien historiak geratzen dira ezkutuan. Zinemak ordea, badu ahalmena isilarazitako ahots horiek berriro ere erdigunera ekartzeko, eta iraganari begirada pertsonal eta hurbil bat eskaintzeko. Hildo horretan kokatzen da gaur hizpide dugun Petrus filma. Memoria, identitatea eta iraganarekin dugun lotura lantzen dituen lana. Ikusleari galderak eta hausnarketak proposatzen dizkiona. Horren inguruan gehiago jakiteko, gurekin dugu Elena Bengoetxea. Egunon Elena eta ongitorri bigarren kafera. Egunon berdin. Egunon. Elena, bigarren kafean badauzkagu bi galdera ofizial gure gonbidatu guztiei egiten dizkiegunak, eta normalean egiten ditugu bi galderak eta gonbidatuak aukeratzen du bietako zein erantzun. Beraz, nik biak esango ditut eta zuk aukeratu bietako zein nahiago duzun. Lehenengoa da, claro, hau zuri egitea, nahiko kuriosoa da, ze lehenengo galdera guztiei egiten diguna da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat zuregana eta esango balizu zure bizitzari buruzko pelikula egingo duela, baina ezin duela, jaiotzatik orain artekoa konta dezakela soilik, zure bizitzako etapa zehatz bat, galdera da ea ze etapa aukeratuko zenuken. Hori da galderetako bat. Eta bigarrena da nola gustatuko litzaizuken izatea edo nola irudikatzen duzun zure funerala. Pues igual bigarrena. Ados. Eta segidan erantzun behar, ez? Bai, hori da, bota. Ados. Begira, ez dakit nire gorpukin zer gertatuko den errautsak egin edo lurperatu edo dena delakoak niri gustatu litzaidake musika asko entzutea, ez? Nire lagun musikari guztiak anegotea jotzen eta batez ere aitzinean egiten zen herri honetan bazkari erraldoi batekin, ez? Jendea jateko eta edateko, eske ez dut beste modurik ikusten egia esan. Zoragarri, bigarren kafeko galdera ofizialak egin da, orain sartuko gara gehiago mamian. Bai, oso ongi. Elkarrizketari heltzeko, lehenik eta jakinaiko genuke zer moduz joan zen aurrestrenaldiko eguna. Dena espero bezala atera zen, egon ziren atzera pauso batzuk? Pues ez dakit nik, ni ez nuen hola zerbait konkreturik espero, hori egia da, baina
jende andana etorri zen, eta, bueno, alde batetik pensatzen du, pues, agian igual badugu olako konbokatzeko potere bat, dakitez. Eta, bai, eta, bueno, eta bestaldetikan, bueno, jendea oso konten eta gustora atera zen, eta hori nintzat izan da importantena, ezta? Eta hortaz aparte, pues, beti lagunekin, eta, bueno, olako aurreko emanaldiak normalean ditzaten dira, talderako eta lagunentzako eta hola, ez? Eta, zure jendearentzako nola baita esan, eta horrekin batera beti kontuan hartzen, pues azken finean pelikula bat lan kolektibo bat da, eta bueno, eta da, pues ospatzeko, hainbeste denbora pasata, beste proiektuekin gertatzen bezala, pues azkenean ja hor dago, aretoan ikusteko eta jendea disfrutatzeko, eta hori niretzat zen importantena. Eta gero, ni pertsonalki oso arraro sentitzen naiz, olako toki baten, ematen nun ministra bat, ezakizte de Montre, argazkiak egiten guztikin, eta hola, ez dute ohitura handirik horretarako, eta egia esan, oso arraro sentitzen naiz, baina tira, hortik parafernalia horretatik ere pasatu behar, ez da? Entzuleak kokatzeko, egun hori bi zatitan banatu zela esan dezakegu, goizeko atalean gehiago zentrauta prentsaren aurrean hitz egin, prentsaurreko bat eman, eta arratsaldean Baionan, lehenik eta bain zazpiterritan fotokola filmeko lantalde osoarekin, eta gero 8 aurre estreinaldi hori ez, Golen Baiona aretoan. Hori da, horrela egin genuen, pentsatu genuen, importantea dela, bakizu ez, zure kasetaria zaudete, eta, askotan, zerbait eta hitz egiteko jakin behar duzu, ez? Orduan, pelikula ikusi behar da horretikan, horren arabera, zure iritzia eramateko, ez? Ona edo txarra, kritika ona edo kritika txarra, asuntoa da ikustea, ez? Eta horregatik egiten dira horrelako paseak. Eta, aprobetxatu egun berean, nola, pentsatuta genuen hori, arratsaldeko pasea, guren arteko pasea, aprobetxatu eguna eta goizen egin olako solasaldi bat kazetariekin, hori, pelikula ikusi ondoren, bai. Nahiko interesgarria izan, esan nahi dut, horrela esan zuten, etorri ziren kazetariek, bai. Eta gehiago behin filmean zentratzeko, noiz sortu zitzaizun Petrus filma egiteko ideia? Noiz esan zenuen, filma hau egin behar dut, jendeak hau ikusi behar du, noiz izan zen lehenengo klik hori? Bueno, pandemia garaian ematen du gain ezak zenbat urte izan zen hori, baina atzoko kontua da. Garai horretan gu, beste pelikula batetikan geunden sarturik, eta justo izan zen, erredojea moztu egin bertzen, egunden labanan bertan, kriston salsa, eta justo hola pensatzen, urrengo proiektua izan behar da nahiko gertu, eta kasu honetan, harriak ateatzeko, beste pandemia bat etortzen bada, lasai, zen ez dago problema handirik egiteko. Hola, erdi brometan eta txantxetan, hasi ginen horrela, Ruben, nire bazkidea ekoiztetxean, bera izan da, kasu honetan, argazki zuzendaritza egin duenak. Baina bera ikasi zuen, bere formakuntza da harrigintzan. Geroztik ez du profesionalki salsa horretan sartu, baina bai, eta berak ezagutzen zuen Joseba Lekona, gure protagonista, zeren biok elkarrekin ikasi zuten orain dela 30 urte eta piko hemen Iruñako harrigintza eskolan, hemen Gotorlekun. Orduan, haiek lagunak dira, eta justo bera kontatu zidan nola elkartu ziren, konfinamendu hori pasatu ondoren, kontatu zidan Josebak, beste salsa batean zegoela sarturik, marmolezko platerrak egiten, hor jailebeko jatetxekoak eta hola, eta, klaro, ni geratu nintzen pizkatola, holako kontraesana, ez da? Balde batetikan arte merkatu goreneko merkatu horretan sarturik, eta horrekin batera ere, Simeonekin, olako kolaborazioa egiten, ez? Hau da, Kapiteleko reprodukzioak, bere Petrus museorako egiten, ez? Orduan, pentsatu nuen, hemen, historia txiki bat, baina olako
ikaragarria, ez, batera. Eta, bueno, pensatu genuen, hau izanen da gure urrengo proiektua, ez da? Eta horrela ginen, eta karo, nik uste, hasieran izan zen proiektu nahiko multidisciplinarra, ez da? Alde batetikan gure asmoa zen laburmetrai bat egitea, hau da, Josebarekin adostuta gero, hartu harri bat, beste kapitel berri bat egiteko, ez da? Ze justo izan, garai horretan, foroarera zelata, museoa itxita zegoen, zen, claro, bere foroa izen 3 lagun. Osea, pensazazu, ze tamainakoa den, ez, museoa. Eta, claro, nahiko hauek normalean udaberrian eta udan mantentzen dute bisita gidatuak eta bizitak museora. Eta, claro, itxita egon behartzen, eta haientzako izan zen nahiko egoera larria, ez? Orduan pentsatu nuen, bueno, pues igual, beste kapitel berri bat egiten badugu, eta pixkat, buelta matemateko, Petrus museo horretara, ez? Eta horrela, hasi ginen, Josebarekin grabatzen, nolakoa den prozesu, olako arregin batek egiten duen olako lan bat, ez? Lan egiteko prozesua, eta aitzaki horren bidez, pixka bat hitz egiteko ere, zer den artea, zer den artisauak, eta zer den benetazko artea, ez? Guretzako esan nahi dut, arte romanikoa, gure garaian, edo pentsatzen dueneok ikasi dugu eskolan, ez? Olako zerbait importantea dela, arte ederretan, beti izkulet, eta gero, errealitatea ez da horrela, ez? Kasuntan, izan da olako altxorra, ez? Patrimonikoa, eta inork Iruñan bertan inork ez du ezagutzen. Ordu, karo, hortik aurrera pentsatu genuen, laburmetrai hori izanen da bakarrik grabatutako herrietan ikusteko. Asunto ez da, beti museotak, eta beti arte pensatzen dugu hirietan egon behar dela, eta herrietan ez dagoela deus, eta justo kasu honetan, justo kontrakoa denez, pensatu gonen, egin dugu olako laburmetrai bat, eta gero, estrenaldia izan zen justo Gergitiaineko elizan, hor kapitel, Petrus Mesezik izeneko kapitel hori, hau da, kapitel sinatuta dagoen eliza horretan, egin genuen estrenaldia, eta horrekin batera egin duen olako bideo-instalazio bat museorentzako. Hori zen lehendabiziko partea, ez? Eta ja, geuneukan buruan, egiteko luzemetraia ere, eta justo estrenaldi horretan etorri zen El Soprano alkatesa. Eta berak geratu zer lilaturik, eta ni berarekin ere zeren konturatu nintzen olako pertsonai bat, pelikula gertu bat zela, ez? Bera da, ziurazki errealistarena, gezurra dirudi, bere indarrekin eta hola, baina hola da, zeren berak izanen da egunero administrazioekin topoa egiten eta horrelako borroka beti batez ere bailaran izagandoako bailara ez desagertzeko, ez? Eta beranentzak izanen da erronka, bere bizitzako erronka nola baita esateko. Eta nola olako herriak ere desagertzen ari dinen bitartean mantentzen edo mantentzen dinen herrietan ere kriston biziak daude, ez? Orduan, kontraesana hori ere atera nahi genuen, eta, elementu guzti horiekin egin genuen luzemetraia, bai. Hor aipatu duzu ez, herri txiki edo herri ustu horien egoera edo islatzeko, erreflexio bat bilatu nahi izan duzuela ikuslearengan, ez? Hausnarketa bat egiteko. Bai, batez ere, kasu honetan, izagandoko errealitatea ezagutzea, eta, nik uste horrelako errealitatea, bai Euskal Herrian eta estatu mailan eta duzintokitan horrelako egoera txarrak badaude, ez? Eta arazoak atzekoak, eta, klaro, irtenbideak, edo, azalan behintzat interbiderik gabeko egoerak, ez dakit. Eta, bai, batez ere, erakusteko, ez? Askotan ez dugu horretan, entzuten da orto nonbait, nola desagertzen ari herriak, eta baina gero, batzutan guk badugu gure buruan, gure herrietan nola bizi den olako irudi batzutan distorsionaturik, ez? Eta nik uste
oso kasu gutxitan ikusten dela kulturaldetikan, ez? Zer erakartzen duten horrelako bailarak edo horrelako herriek, ez? Eta hori niretzat zen oso importantea beti pensatzen irudi hori ezin dugula idealizatu gehiago, ez? Zeren badaude arazo eta arazo sakonak, ez da? Eta nik uste hori ere, irtenbide bat eman behar dugu. Gure kasuan guk kultur arloan gaude eta, bueno, zinema gintzan eta guretzat izanen da gure aportazio txiki horrela izango litzateke, ez? Bueno, kultura arlotan edo altxor horretan ere, pixka bat zabaltzea, ez? Orduan, hori zen gure intentzioak. Hortik geroztik, ez dakit, guk ez dugula olako arazo sozioekonomiko sarturik, edo askoz gutxiago konpondo, ez da? Baina nik uste hori interesgarria dela, eta nik askotan faltan botatzen du horrelako harremanak, ez? Edo olako komuneko lanak. Eta baita ere, bestaldetikan ere, askotan, bakizu, ez? Hemen nola esaten den herri txiki infernu handia, ez? Eta nik uste, haiek ere, alkatesak, ditzen dugu, alkatelsak. Alkatelsak ere berak esaten du, beraldetikan, bera, errekonozitzen du, askotan, olako herri txikietan gero eta txikiagoa da, gero eta zailagoa da, kanpotik etortzea eta hor sartzea, ez? Orduan hori ere, hor dago ere, hitz egiteko eta, batez ere, maman komunean jartzeko idei bat, ez? Bakizut, zuk joten bazara, zure herria baldin bada betidanik, herrikoa izanen zara naiz eta herrian ez bizi. Baina joten bazara olako herri batera bizitzera, beti izango zara forastero betidanik. Orduan, hori ere, nik uste hori ere aldatu behar dela, ez? Olako ikuspuntua eta, batez ere, hurbiltzeko edo olako bizitzeko, ez? Haiek badute beste denbora beste modu batean onartzen dute, hango lanak nahiko estazionalak dira ere, ez dakit nola esan. Eta olako bizitza ez kalitatezko bizitza da, ez? Eta orduan, nik uste oso interesgarria dela, eta alde batetikan eta bestaldetikan, olako herriak eta olako bailarak ez hiltzeko, ez? Zeren hilzorian daude, tamalez toki batzutan, ez da? Eta hori, igual izanen da, historia txarrena, ez? Niretzat, bai. Aipatu dituzu protagonistak eta lan honen pixu asko beraiengan dago, ezta? Eta ikusten da Petrusen, topatu dituzula 3 pertsona oso karismatiko, zenekien grabatzen hasi zinenean karisma hori izango zutela? Ez nik uste, argiena igual izango litzateke Elsarena, ez ni ezagutu nuen momentuan, ikusi nuen eta pentsatu nuen olako indarrak, ez? Eta olako pertsonaia inbeste dute alkatesa eta bere itxura dena, ez nola hitz egiten dut, eta gero pentsatu nuen, ostras, olako pertsonaiak hemen gertu dugu eta ez genuen ezagutzen, eta justo egun horretan, nik ezagutzen nuen egunean, bera kontatu zidan, begira, guk ere udaletxetikan eta tente dauden herri horietatikan ere oraindik mantentzen dugu bai gure patrimonio kulturala eta guzti hori. Begira, eta datorren ekainan egin dugu ezkontza bat eta arte romaniko inguruan eta ezkontza mediebala eginen dugu eta gainera bigizonen artean eta horrekin geratu nintzen aluzinaturik, pentsatu nuen, etorri behar gara, hori grabatzea, ez dakit gero zer egingo dugun horrekin, eta horrela ginen ez, orduan kasu horretan, hasieratikan oso garbi ikusitzen, emakume hau, eta gainera bera nola kontatzen du ez, eta atzo, aurkezpena bera kontatu zuen, eskerrik asko, pelikula hau egiteagatik zeren, azkenean lortu dut pelikula baten ateratzea, zeren bere nahia zen txikitatikan aktoresa edo abeslaria izatea, ez? Eta artista izatea, eta azkenean alkatesa izan da, ez? Orduan, hori zen igual kasu argiena, ez? Eta gero, Joseba Lekuona eta Simeonekin kostatu zidain, hori ikustea edo batez ere Simeonekin, zeren Simeon da tipo bat oso estudiosoa eta ulertzen, orduan, karo, berarekin
Hurbiltasun hasieratik zegoen, hori ez zen arazoa, baina berari olako bere iritzi personala, hortik ateratzea zailagoa izan da. Baina azkenean pixkat lortu batez ere kontatzeko berak zer zen bere nahi eta zergatik pentsatu zuen horrelako museo txiki bat sortzea, ez? Hori kostatu zen, baina lortu genuen. Eta Josebarekin, karo, kasu honetan gu kriston abantaila geneukan, zeren argazki zuzendaritza bere laguna da, eta badugu olako hurbiltasun hasieratikan ezaguna ginen, orduan alde horretan ez den oso zaila berarekin egitea lana, eta baita ere olako irudia lortzea, zeren karo, Rubenek oso ondi zekien zer irudia ari zer, eta nola harrapatu harrien irudia, eta hori ez, eta hurbiltasun hori ez. Batzutan ematen du hor, zaudela, ikutzeko harriak ez. Eta bere kasuan gero konturatu nintzen, grabaketak egiten eta hola, konturatu nintzen nahiko Josebaren abantaila zela hori ez, nahiko lasai eta tranquil zegoela kamaren aurrean, gauza kontatzen zeren bera, bere, ofizioz zaletua da kristona, ez? Gustatzen zaio kriston bere lana, oso pasionekin egiten du, eta batez ere gero hitz egiteko, ez du bat ere problemik bere lanari buruz hitz egitea, ez? Orduan, guretzat dena zen abantailak, hiru pertsonaiekin, ez? Orduan, nik uste gainera, kontrapuntu hori garbi ikusten da, ez? Alde batetikan Josebaren lasaitasuna edo, eta Simeonera ere, eta bestaldetikan, Elsaren bizi hori, ez? Oso gustora egin du nik hirurekin egia esan, bai. Oraintxe aipatu diguzu, pertsonaiak aukeratzeakoan, oso zorte ona eduki duzula, eta bestalde, jakin nahiko genuke, dokumentazio edo ikerketa lan handi bat egondan historia edo bilakaera sortzerako orduan, ez? Agian bertako jendeak ere kontatu dizkizu herriko historiak edo okurrentziak, baina horren atzean zuen partetik ere egonda hor ikerketa lan hori? Bai, nik uste ikerketa nagusiena izan dela zer zegoen edo zer dagoen batez ere Petrus Museo horren atzetikan, ez? Zer dagoen. Esan nahi dut, Simeonek eramaten du 15 urte edo gehiago olako ikerketa bat egiten, bera lortu dut olako Petrus ruta romaniko bat egitea, eta bera badut liburuk eta guzti argitaraturik, eta hori izanen da, jakiteko zeren ni egia esan, historia hau ezagutu baino lehen, ez nuen ez ezagutu Izaga. Banekien Izaga peña hor zegoela, hor normal nik ez naiz mendizalezta ere, nahiko sedentaria denez, ez naiz ez da ere ezagutzen orduan, karo, niretzat zen, harrigarria, hemen Iruñatik 20 kilometrotara, olako bailara, eta olako paisai ez ezaguna, ez? Niretzat, eta hemen Iruñeko biztanle nik esango nuke gehienetzat ere. Orduan, karo, nik ez negien deus, eta Petrus Museo horretari buruzko askoz gutxiago. Eta hori izanen da igual, ikerketa moduan gehien egin duguna, baina gero, nik uste ez fiziozko pelikulakin gertatzen den beti, egin behar duzu olako ikerketa personala, hau da, zuk egin behar duzu olako harreman estuak, zure pertsonaiekin, eta hori azken zinean ikerketa bat da, ez? Eta batez ere, konfidantza hartzeko, hauek zure dantzan sartzeko, ez? Eta hori egin behar duzu, hori ez da, igual telebistan egiten den bezala ez reportajea, internetzara egun batean tita grabatu, eta berarte, eta listo. Hau behar duzu urteko harremanak, ez? Esango nukenik, ez? Ezagutzea, gero, olako konfidantza bat sortzea, eta hauek zurekin adostea parte hartzeko, ez? Eta hortik aurrera ikusteke, esango nukenik grabazioak edo filmatzeko uneak ez dire berdinak ez da ere ez, sartzen ari zara pixkanaka pertsonai horrekin, eta azkenean lortzen dugu,
zuk nahi duzuna edo zuk askotan aurretikan badugulako idei bat edo helburu bat, eta nik uste hori gaizki dago, ez? Zeren asko sobeki da, eta hori da, igual dokumentalezko gauza politena, ez? Ba, zu joatea burua irekia, aber zer aurkitzen duzu, eta kasu gehienetan horrela gertatzen da, ez? Errealitateak eramaten du zu pensatu zenuen, baina gauzak handiagoak edo politagoak, ez? Eta hori niretzat dira gehien diruratzen dena, ez? Dokumentalen munduan, fikziozko munduan, bai, ongi egonen da, baina zu baduzu ja hasieratik zer gertatuko den, zer personaiak zu zeuk sortu dituzu, baina kasu honetan zure personaiak zu bezalako pertsonak arruntak dira, ez? Personak arruntak esaten du, eta interesgarriak, ez? Ez dute, arruntak izatea ez dute zer nahi interesik ez dutenik, ez? Baina, kasu honetan, niretzat interesgarriagoa da benetazko, personak errealitate hori edo historiak horiek, ez? Mundua oso handia da, eta denetari dago, eta oso polita da, zuk ikustea, ezagutzea besteak zer aportatzen duten mundura, ez? Eta niretzat hori oso importantea, eta horretarako zuk nahiko garbi egin behar duzu gauzak, ez? Batez ere harreman ematen duzu, hasten duzun harreman horretan, ez? Batzutan harreman hori mantentzen da pelikula bukatu duen eta segitzen zara, ez? Harreman batzukin, eta hori niretzat oso politoa da eta bezgarria, bai. Ba, mila esker, Elena, bigarren kafeko une honetan gurekin izateagatik, Petrus filmaren nondik norakoak kontatzeagatik, eta ea, etorkizunan zure beste film batzuen notiziak izaten ditugun. Bale, eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Elena. Anariren harriak kantuarekin, egingo dugu aurrera entzuliok bigarren kafean hementxe naiz irratian. Baina entzuleok aurrera egiteko asti gehiagirik ere ez daukagu minututxo bat eguerdiko mabietarako eta gure esateko beharra Mai Gorostiaga Pozo, plazer bat izan da. Plazer bat, beti bezala. Datorren aster arte. Agur. Goiuri ez izarandia, zu bihar arte. Bihar arte. Entzuleok bagoaz, goizeko 10:05 bihar hemen izango gara, asteko azkena egiteko, Oiana Maritorenaren laguntzaz informazioaren txanda oraintxe. Hemen naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.